Zegiro ederra. Bai, aukeran tragotxo batekin hobeto. Arrazoi. Bai, barkatu. Kaixo, bikote. Kaixo, bai. Zer, gaur ere bizikleta buelta egin duzue? Ez, gaur atxeden eguna da. Ni goizean korrik egitera joan naiz. Batzuk beti martxan. Ea, zer nahi duzue? Nik zurito bat, mesedez. Nik Marianito bat. Bikain, jateko zerbait? Atera oliba batzuk. Ederki, segituan. Zer da? Ez dakit. Mina, ziztada bat. Non, eskuineko zangoan? Bai, Eki, zenbat kilometro egin dituzu korrika? ez dakit. Dozena bat. Lagundu. Lasai, Eki. Hartu arnasa. Zerbait behar duzue? Zurito bat, Marianitoa eta olibak. Hori bai, baina laguntza edo. Lasai. Ez da ezer. Esan dizut, batzuk beti martxan.